Bueno, egun ondan hori, 9:08 izanik eta kuorum nahikoa eukita, kulturetxeko martxoko arteskaritza batzordari hasiera emango dut txapu. Lehenengo puntuen, 2023ko otsailaren 15ean izandako batzarraren akta onesteko proposamena, ez badago ezer, aho batez onartuko genduke, ez dago ezer, ba, aho batez onartute. Bigarren puntu izango litzateke, langileen ordainsarian 2022ko abenduaren 31an indarrean zeudenen aldean 102,5 igotzea onartzeko proposamena. 2023ko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin. Bueno, deialdiagaz batera jaso dozue txostena eta erabaki proposamena izango litzateke langileen ordainsarien 102,5 igotzea 2022ko abenduaren 31an indarrean daudenen aldean 2023ko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin eta bigarrena izango litzateke lanpostuen zerrenan aldaketa onartzea aipatutako erabakiak aplikatu ahal izateko eta hirugarrena lehendakariari ahalmena motea erabakiak betearazteko eta azkenik laugarrena ba erabaki hau baoan argitaratzea. Beraz, ez dakite galderari dagoan, bestera boskaketara pasatuko ginaketeke. Aldeko boskak, aho batez onartzen da. Teno. Bale, urrengo puntua, hirugarrena izango litzateke, musike barri eta algortako musika eskolako eraikin eta instalazioen erabateko bermedun mantentze integraleko zerbitzuaren kontratuaren behin-behineko adjudikazioa ematea Giroa S.A.ri. Bueno, no va. ¿Es cosa del aparato o...? Bye. ¿Ya se va? Sí, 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 se oye. Es cosa del aparato. Aparato es, anda. Vale. Bueno, va hori hirugarren puntua. Ba, erabaki izango ditzateke, ba, bueno, aurreko batzorde baten plegu guztiak ona ekarri genduzan, prozedura martxan eta bian egonda, eta hemen ba, esleipena da dakarguna. Beraz, zedapena izango litzateke, lehenengoa musike barri eta algortako musika eskolako eraikin eta instalazio erabateko bermedun mantentze integraleko zerbitzuaren kontratuaren behin-behineko adjudikazioa ematea, Giroa S.A., IFK zenbaki horregaz, 586.000,48 euro urtean gehienez, bez barne, kontrataren gauzatze epea bi urteko izango da, zerbitzuaren hasiera aktaren datatek zenbatzen hasita. Kontratu muga eguna baino lehen, espreski luzatu ahal izango da, elkarren segidako bi alditan, aldi bakoitzeko iraupena urtebetekoa izango delarik. Eta gero bigarrena, kontratazio organoak esleipedunari eskatuko dio kontratua formalizatzeko, formalizazio hori 15.3 artikuluan ezarretako 15 egunak igaro gabe gauzatu izango da, aurkeztu den lizitatzaile bakarra delako. Eta hirugarrena, ebazpen honen berri esleipedunari emotea. Ezer esaterik dagoen, ez dakit, bale? Ez dago ezer esaterik, beraz boskaketara pasatuko ginateke, aldeko boskak, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, abstentzioak, Alderdi Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Bale, ordan, onartuta geratzen da. Ta, urrengo puntue, izango litzateke presidente handiaren informazio puntue, eta honetan barruan, lehenengo puntue ikuko genduke, programazio datuek. Bueno, ba, hilero moduan, deialdiagaz batera joan jatzue, ba, programazio guztinaren informazioa eta ez dakite galdera deko zuen datu inguruen edo programaren inguruen edo ez dago eta gero ba, programazio aurrerapena ere badaukazue. Ba ikusten duzuenez, ba, betiko moduen ba, danetarik apur bat eukiko dugu errekain, liburutegietan, zein musike barriko aretoetan ba, eta bar, danetari dago, musika, dantza, danetarik. Eta gero, hirugarren puntu honetan, eukiko genduke txikifeste izenagaz, izena mundu utzagune programa berezi bateri, programa hau aurrekontu parte hartzaileetatik dator.
justo egin barri dago zan kartelak luzatuko deutzu edaz, ba, eukida gizu esan. Vale? Eta bueno, ba, joan den, oza, urte honetarako, 2023-ko aurreikusita dago zan aurrekontu parte hartzaileetan programa bate garaile agertu zan, eta hori zan, ba, kultura umei hurbiltzea, ezta? Eta umeentzako programa bereziak egitea. Bueno, ba, eskari honen emoitza, ba, Txikifest jaialdea izango da. Ekainaren 2-4 asteburu horretan izango da Areta Romo inguruan, eta ekainak 9-11 Algorta partean. Eta bueno, horrek lekuetan, ba, hainbat leku diferente izango dira agertoki kalean. Eta bueno, badanetarik ukiko dugu zirkua, ukiko dugu antzerkia, musika, gauza batzuk ba, bueno, badanetarik, ezta, ludoteka txikitsua be ukiko dugu, baita be dantzaldiak, eta bueno, ba, ume guztientzako eta familiarentzako, ba, programak ukiko dugu asteburu bi horretan. Eta bueno, ba, espero dugu umeen gustokoa izatea. Eta familia guztiak, ba, disfrutatzea, ba, aurreikusi dugun programa berezi hau aurrekontu parte hartzailen ondorio moduan. Ikusten duzu moduan, folletoan, bueno, ekarri dugun euskarrian, kartelean, QR kode bat dago, QR kode horrek, ba, programara eroango gaitu, baina orain dino ez dago igota web horrian, ez dago, baina igota dagoanean eroango gaitu. Ondino, ba, gauza batzuk zehazten gago, ze programa guztiaren barruan, horregatik ez dago igota guztiz ehuneko ehunean, baina bueno, ba, aurrekontu parte hartzaileen ondorioa, ba, batzordean emotea eta zer egingo dan, ba, garrantzitsua ikusten genduan, eta orduan ja dana prest daukagunez, ba, kasi dana prest dagoanez, ba, informazioa ekarri dautzuegu, jakitun egon zaitezen danok, eta listo. Galderari badeko zuen honen inguruan edo vale. Eta azkenik puntu honen barruan izango litzateke, ba, Juana Bizkarra deialdia, dagoeneko 3. deialdi hau argitaratu dugu. Dakizu moduan, ba, bueno, deialdi honen funts nagusia da, ba, euskal ekoizle eta euskal sortzaileei, ba, lan esparru bat emotea. Ez lan esparru fisikoa bakarrik, baizik eta baliabide ekonomikoak emotea, ba, ekoizpenak gauzatu alizateko. Eta horretarako, ba, deialdi bat luzatzen dugu, deialdian joan jatzue, deialdi hau, balga la redundancia. Eta bueno, ba, horretan agertzen dira, ba, baldintza guztiak eta mongoiak esan baliabideak. Irabazleak, ba, bueno, musike barriko Arrigunaga aretoa aukiko dau erabiltzeko hilabete baten, hainbat soinu eta argi teknikari eta beste profesional batzuen lanpoltza ordu bategaz, eta baita be baliabide ekonomikoak proiektua aurrera atara izateko. Beraz, bueno, ba, espero dugu, ba, deialdiak bere oihartzuna aukitea, proiektu ezberdinak aurkeztea eta, ba, momentu jakin baten Musike Barrin ikusi alizatea proiektu hau. Ez bakarrik emoitza finala, baita be erdibideko prozesu guztia. Badakizu moduan, gure proiektu gehienetan alegintzen gara mediazio planak eukitea proiektuetan. Ez bakarrik emoitza finala jenteak ikusi dagian era pasibo baten, baizik eta era aktibo baten proiektuan parte hartu dagian, ezta? Artista, sortzaile, ekoizle eta hainbat personakaz, ba, publikoak hartu emon auki dagian, eta obra bat zelan gauzatzen dan, ba, ikasi dagian, nondin orakoak, eta bar. Eta beraz, ba, bueno, ba, guztiz prozesu borobila izatea bilatzen dugu, eta espero dugu, ba, aurrera erotea. Honen inguruan galderarik espadago, informazio puntua amaitutzat emongo genduke, eta kabuko puntuan galde eskaerak eukiko gendukez, idatziz ez dugu SB jaso, ahoz, bat dago, ikusten dudan agaitik. Bai, Elorza jauna.
Gracias. No, no, una salvedad. Antes, cuando se ha votado el punto 11, yo estaba dándole la maquinita porque no entendía nada. Entonces no he llegado a votar nada. No sé cómo se habrá contemplado. Ah, ¿no has votado? Yo no he votado, desde luego. Mi intención era votar a favor y así lo quería. Sí, óbate, o sea, he dicho, por unanimidad me ha parecido. No he entendido. Vale. Como no he entendido y estaba con la máquina que no funcionaba, lo quiero aclarar. Vale. Y luego, otra pregunta. ¿Qué pasa con el ascensor de la Romu Kulturetxea? Parece ser que llevamos como, creo que son 3 meses que no funciona un ascensor. Entonces, creo que hay 2, ¿no? Vale. Entonces hay uno que está evidentemente atascado, porque no damos servicio. 3 meses yo creo que es un poco demasiado. Bueno, va, egia san hor gertatu izan da nada, un cúmulo de sucedidos, esan godo. Está hor hasieran uste san arazoa pieza bat zala, pieza hori etorri zan, jarri eben, hor egon ziren gauzak egiten, ikusi eben, ez ala pieza hori, beste lokalizatu eben, zein zan arazoa, ze pieza zan arazoa, pieza hori ekarri eben, jarri eben, martxan hasi zan, eta handik egun batera dugun bira, osta bere apurtu da. Nibe kokotera nionago gaiagaz, baina bueno, ba, gertatzen diran gauza dira, hor dago ze langileak ikusten zein dan benetako arazoa, eta nibe egia zan, ba, praktikamente ez egunero, baina kasi egunero galdetzen abilia zein dan ascensorearen egoera, ze, ba, bueno, ba, sufritzen dugu, bai. I, ke previsión hai? Me imagino que tendremos algún servicio de mantenimiento con una empresa especializada en ascensores, entonces algo dirán o... Bai, ba, horretan dago ikusten zein den arazoa, hor be eduki behar dugu kontuan, ez da atxakia jartzegaitik, baina errealitatea da, piezan horniduran be luzapenak, osea, atzerapen handiak dagoz. Desesperatuta. Ni personalmente be desesperatuta nago gaiagaz. Baina hori da. Vale, vale. Gehiago ezin dut zut esan, gustako litzake gehiago esatea, baina... Si pregunto si fran la empresa. Si creo... el mantenimiento está adjudicado a la misma empresa que instaló el ascensor o es distinta. Por un lado está colocado el ascensor y por otro lado el mantenimiento del ascensor. Sí. El mantenimiento actualmente está contratado con Acune, a la compañía Acune. Es verdad que justo ese contrato que teníamos con esa empresa finaliza ahora y el nuevo contrato que hemos sacado también, hasta que se licite el contrato que abarcará el mantenimiento de todos los ascensores de los edificios municipales, mientras tanto vamos a hacer un contrato menor justo para los ascensores de mantenimiento de la RKE de la propia fábrica, o sea, del propio fabricante del ascensor, es decir, a Orona. O sea, el mantenimiento está con... En estos momentos con CUNE, pero va a finalizar. Y como estamos licitando el mantenimiento, el servicio, el mantenimiento de todos los ascensores de todos los edificios municipales de la administración, mientras tanto, como se finaliza ahora el contrato menor que tenemos solo para la RKE, lo vamos a hacer con Orona, que es con el fabricante. Y a ver si así pues nos da un poco más de luz en el problema que tenemos con ese ascensor. Debe ser igual también el que más uso tiene y probablemente pues, sí, el mantenimiento. Si no me confundo, el estropeado es el grande, sí, que es el primero, que más, sí, se usa, el que más se usa, por ejemplo, para si es... Sillas de ruedas. Y... Es que veo, también ayer vi en redes que las colas siguen siendo grandes para subir precisamente a la tercera planta. Ay, arazoa, pues jakitun gagoz, eta sí, ez da bakarrik arduratzen gaituena, arazoa, baizik eta okupatzen gaituena. Osa, hor dago ze langileak, ba, janire eta biok, ba, politikamente, desespero, osa, ja, hor, enmoitza bate lo... Ba, lortu behar dela zeo zer, eta langileak teknikamente ba, arazoa zein dan ikusi eta konponbiderik onena topatzen. Baina hor dago, ba, zeo zer dago makinarian, edo ez dakigun non. Eta azkabuan ba, arazoa dago. Baina horretan euki, oza, lanean badagoz teknikariak eta gu atzetik, ze arduratzen gaitu gaiak, eta bueno.
Vale. Ba, besterik ez badago, amaitutzat emongo genduke gaurko batzordea. Eskerrik asko.